Eta faktorian orain gonbidatu Arkaitz Rodriguez, sortuko idazkari nagusia. Rodriguez jauna, egunon. Egunon. Urriaren 18ko adierazpena atzo irakurri zenuten. Adierazpena egin zenutenetik, jaso dituzun mezu eta erreakzioen artean, zein estimatu duzu bereziki? Esango nuke bereziki estimatu dudala etako biktima batzuek egindako balorazioa eta helarazitako mezuak. Hala nola Maixabel Lasa, edo Maria Jauregi, edo Rosa Iuk, Alberto Muñagorri, nik uste dute horiek direla behar bada gehien unkitu eta poztu nautenak. Noiz erabaki zuen Ezker Abertzaleak adierazpen hau egitea? Denbora generaman, denbora. Pentsatzen, Aieteko adierazpenaren 10. urteurrenaren buelta hori, urteurren hori, unea proposa izan zitekela nonbait adierazpenarekin, ezker independentistaren konpromisoa berretsi, eta zehazki puntu Aietako baten inguruan urrats berri bat egiteko. Zergatik izan da posible orain adierazpen hau, eta ez zen posible izan esaterako duela 5 urte. Zer aldatu da, zer albidetu du orain? Nik uste dut batetik denbora honetan Ezker Abertzaleak eta ezker independentistak frogatu dutela, ezta? Modu zintzoan, modu eraikitzailean, eta modu pribatuan, helarazitako eskaerei, mezuei edo hausnarketei erreparatzen diela, ez? Denbora honetan jaso ditugu halakoak, arestian aipatutako persona horien aldetik, ez? Eta pentsatu genuen, esan bezala, una proposa izan zitekela. Aieteko adierazpenaren 3. puntu horrek jasotako horren inguruan, alegia biktima guztien, aitortzaren eta erreparazioaren inguruan urrats berri bat egiteko. Aurreko astean Jonathan Powell, Aieteko adierazpenaren bultzatzaileetako batek, galdetuta hemen faktorian egin genion elkarrizketan Ezker Abertzaleri egiten zaizkion aitortza eskarien inguruan esaten zigun, bozgorailuaren diplomazia ez, lan diskretua behartzela horrelakoak erdiesteko. Egonda, oraingontan lan diskretu hori beste eragileren batekin, erakunderen batekin? Egon dena izan da hausnarketa bat Ezker Abertzalean. Azken batean atzoko urratsa, azken 10 urteetan egindako urrats asko eta asko, alde bakarreko urrats bat izan delako. Guk ez dugu hau egin, nolabait trukean zerbait eskatzeko, ez? Edo trukean zerbait espero dugulako. Guk urrats hau egin dugu, uste dugulako egin behar genuela, ez? Esan bezala, azken 10 urte hauetan egin ditugun beste urrats batzuk bezalaxe, ez? Guk urrats hau egiterakoan berriro diote gogoan izan ditugu, Maria Jauregi, Maixabel Lasa, Rosa Rodero, Rosa Iuk bezalako personak, ez? Horiek izan ditugu gogoan eta bereziki horiei zuzendu gatzaizkie horiei, eta esango nuke gizarte osoari eta herri honen osotasunari. Guk ez ditugu gogoan izan edo nolabait guk ez diogu ekimen hau zuzendu, ez Pablo Casadori, ez Ines Arrimadasi, ez Santiago Albaskari, ez da Iñigo Urkulluri ere, ez. Guk gogoan horixe, euskal gizartea, herri hau, herri honen elkarbizitza, bakea eta etorkizuna izan ditugu. Baina, egonda aurretik sukaldelanik inorekin, Espainiako gobernuarekin esate baterako, alderdi sozialistarekin esate baterako? Ez da egon. Urrats hau, esan bezala, alde bakarreko urrats bat izan da. Besterik da, espero dugula urrats honek, aurretik egin ditugun beste batzuk bezalaxe, balio izatea, elkarbizitzaren eta bakearen bidean aurrera egiteko, balio izatea, duela 10 urte Aieteko adierazpen horrek mahai gaineratutako erronka horiei guztiei bultzada bat emateko, balio izatea besteak beste atzoko egunean esaten genuen bezalaxe, presoen auzia behingoz bideratzeko, ezin hitz egin ahal izango dugulako bake oso bati eta elkarbizitza demokratiko bati buruz espetxeetan 100 lagun diren artean, eta balio izatea aldi berean herri honetan izan baden sakoneko arazo politikoari eta gatazka politikoari aterabide demokratiko bat emateko.
Espainiako gobernuak gaurko ministro kontseiluaren ondoren espero da egingo duela atzoko adierazpen honen balorazioa. Denis Itxaso, Espainiako gobernuaren ordezkariak hemen faktorian garrantzitsutzat, urratz garrantzitsutzat jo du aipatu den hau, baina beste eragile batzuk eta beste biktima batzuk egin duten bezala baita ere autokritika bota du faltan, irakurketa edo hausnarketa politiko bat bota du faltan. Iñigo Urkullu lehendakariak atzo bertan baita ere pausua positibotzat jo zuen, baina faltan bota zuen indarkeriaren irakurketa kritiko bat. Hori egiteko asmorik badaukazue? Nik gauza bat esan beharra dut, eta da, ulergaitza egiten zaigula Urkulluren eta oro har PNV-ren haserrea. Atzoko egun pozgarria izan zen, hala uste du behintzat, pozik agertu zirelako, Podemos, pozik agertu zen PSOE bera, pozik agertu zen Kataluniako gobernua, Kataluniako independentismoa oro har, pozik herri honetako sindikatu guztiak, pozik Sinn Féin, pozik esan bezala etako biktima asko, eta pozik oro har, esango nuke euskal gizartearen gehiengo zabala, herri honen gehiengo zabala. Eta horren kontrakarrean edo horren parez pare, haserre, sumatu eta ikusi genituen, PP, Ciudadanos, Vox, eta kurioski, eta gure ustez modu ulergaitzean PNV eta bereziki Urkullu. Ez dugu ulertzen berriro diot, ulergaitza zaigu, nola, atzokoaren moduko albiste baten ostean, atzokoaren moduko adierazpen baten ostean, inor, haserre egon daitekeen, ez? Edo nola ere esan dut, guk ez genuen atzoko urratsa egin, ez genuen atzoko adierazpena egin, ez PP-rentzat, ez Ciudadanosentzat, ez Voxentzat, eta ez da PNV eta Iñigo Urkullurentzat ere. Guk egin genuen herri honen alde, gizarte honen gehiengo horren alde, eta bereziki, arestian aipatu ditudan, etako biktima horiek gogon. Egin den kritiketako bat izan da, atzoko adierazpen horretan, etzela aitortu indarkeria hori, biktimei mina eragin zien indarkeria hori injustua izan zela. Ura etzela inoiz gertatu behar esan da, literalidade horretan implizituki eragindako minaren injustizia onartzen duzue? Begira, guk atzo esan genuena, idatziz jarri genuen, eta, modu solemne horretan aurkeztu, besteak bestez gintezen gero, nolabait aritu ez, esan nahi zenaren, edo esan zenaren inguruan espekulatzen. Esan genuena. Nik uste dute nahikoa argia dela, eta nahikoa indar duela ez. Hortik aurrera berriro diot. Ezin uler dezakegu nola, bakarren batzuek, gehienak pozik direnean, gehienak besoak zabalik jaso dutenean adierazpen hau, eta beretziki, esan dut, etaren biktima horiek ez, azken batean ekimen honen, helburu nagusia ziren horiek ez, horren modu positiboan eta baikorrean hartu dutenean, bakarren batzuk, esan bezala, haserre eta triste ez, agertzea. Biktimei zuzendutako mezu horretan, esan duzu baita ere, asko sentitzen duzuela jasan duten sufrimentua, eta hori alde neurrian arintzeko konpromiso hartzen duela. Etaren biktimek aspalditxoan salatu dutena da presoen ongietorriak kalean eginda eragiten dietela mina. Egia da, bakanak egin direla. Azken aldian, ongietorri horiek, konpromisoa aipatzen duzuenean, konpromiso gisa ulertu behar da, esate baterako kalean ez dela gehiagorik egingo? Nik gai hau aipatzen duzularik hainbat konsiderazio egin nahiko nuke. Lehen konsiderazioa da, lehen esan bezala, eta aieteko adierazpenak jaso bezala, preso politikoen auziari konponbide batean berzaiola. Oraindik ere 200 preso politiko direlako espetxeetan, oraindik ere, naiz eta azken aldi honetan urratsen batzuk egin diren norabide honean, indarrean dirauelako salbuespenezko espetxe politikak, eta arestian esan bezala nekez pentsa daitekelako, herri honetan eraiki daitekenik elkarbizitza eta nolabait bake justu eta iraunkor bat afera horri behin betiko atera bide bat eman gabe. Bigarren konsiderazio bat ere egingo nuke. Askotan oharkabean pasatzen baita, eta horrelakoetan askok oharkabean pasarazten baitute. Baina preso politikoak preso dira edo preso daude.
alegia ordaintzen ari dira, eta ordaindu dute kasu batzuetan ez edonola gainera, nolabait haiek egindako kalteagatik, ez? Hemen kontrara aipatu behar dena eta nabarmen utzi behar dena da, beste aldeak hasi nolabait gerra zikinaren arduradunetatik eta herri hontan, ez? Dokumentatuta dauden 10.000-tik gora, ez? Tortura kasuen erantzuletaraino, ez du deus ordaindu, ez? Ordaindu du zero. Eta nik uste dut hori ere importantea dela, ez? Afera hontan, eztabaida hontan, naiz eta esan bezala oharkabean, ez? Pasadadin saiatzen diren bakarren batzuk, aldea ez dago violentzian. Hemen violentzia bi aldeek erabili dute, erabili zuen etak, baina erabili du Espainiar estatuak, Espainiar gobernu ezberdinek, ez? Hemen aldea impunitatean dago. Zeren eta etak eta etako kideak izan gabe ere, ezker abertzaleko kide askok eta askok ordaindu dute. Ordaindu dutenez, nolabait euren erantzukizun edo ardurengatik, ez? Esan bezala beste aldeak, alegia estatuaren violentziaren arduradunek berriz, ez dute konturik nolabait garbitu, ez dute erantzunkizunik bere gain hartu, eta esan bezala ez dute deus ordaindu, ez? Hirugarren konsiderazio bat, ezker abertzaleak hausnartu zuen garaian ongi etorrien inguruan, eta aspaldi honetan, bideratuak zituen, ez? Halako ekitaldi edo ongi etorri horiek, etaren, ez? Biktimei ahalik eta nonbait, kalte edo sufrimendu erantzi gutxien, ez? Eragiteko moduan egiteko irizpideak eta ekintzak edo nolabait datuak mahai gainean daude, zer horrek esan duzu, ez? Aurten 25 preso politiko, ez? Atera da kalera, bide batez, atera da kalera, kondena osorik beteta. Eta 25 kasu horietatik, okerez banago, apenas bik, ez? Izan dute oihartzun publiko eta mediatiko gutxieneko bat, ez? Bide batez, esan dezadan, izan dute oihartzun publiko eta mediatiko bat, bakarren batzuk interesa handia izan dutelako horretan. Baina edo nola ere, azken konsiderazioa eta zuzenean gaiari eta erantzunari helduta. Lehen esan dut, 10 urte hauek erakutsi dutela eta bereziki atzoko egunean ezker independentistak irakurri zuen agiri eta adierazpen horrek erakusten duela ezker independentismoari zintzotasunez, pribatuki eta modu eraikitzailean eskatzen zaizkion edo egiten zaizkion eskaerei ez diela entzungor egiten. Nik gauza bat ziurtatu dezaket eta da, oraingo honetan ere, eta afera horri dagokionez, ez dela ezberdin izango. Beraz, ondorio estatzen dugu, konpromisoa badela publikoki, ongi etorririk ez egitea, edo hortan alegina jartzea. Esaten ari naizena eta esan dudana da, modu pribatuan, modu eraikitzailean, eta modu zintzoan lusatzen zaizkion eskaerei, ezker abertzaleak, ezker independentistak, ez diela entzungor egingo. Atzoko adierazpenaren lehen puntuan, garrantzitsu jo zenuten eta erabakiak batasunez hartu izana, azkenengo urte hauetan guztietan, zatiketarik gertatu ez izana. Atzoko adierazpenak ezker abertzaleko oinarrien artean, edota etako militante hoien artean, zatiketarik eragiteko arriskurik ikusten duzu, edo adierazpenarekin batasuna ikusten duzu oinarrietan? Begira, bi ideia nabarmenduko ditut, batetik. Ez da erraza izan. Aurreko urrats guztiak errazak izan ez diren bezalaxe, eta pentsatzen dut edonork ulertuko duela esaten ari naizen hau. Ez da erraza batetik badugulako jendea esaten duena, ez? Guk bakarrik egiten ditugula horrelako urratsak. Beste aldeak apenas egin duela urratsik, eta esan dut zehazki gaur dela eguna, non beste aldeak, alegia estatuak, eta hamarkada hauetan estatuaren estrategia errepresiboa sustengatu duten indar politiko horiek guztiek ez duten egin. Dagoeneko ezker abertzaleak eta garaian etak egin zuen hori. Eta da, beren gain hartu nolabait haiek arduradun diren violentzia, ez? Bere gain hartu erantzunkizun hori eta esan kontziente direla. Haiek ere mina egin dutenaz eta prest daudela beren neurrian eta alden heinean min hori arintzen laguntzeko. Eta hori esaten diguten kideei eta jendeari esaten diogu egia dela. Egia delako, ez? Baina bat,
guk badugula konpromisoa herri hau beste eskenatoki batera eramatearekin. Guk badugula konpromisoa herri honetan benetako elkarbizitza eta bake bat eraikitzearekin. Eta beraz, guri dagokigula, beste inori baino gehiago, bide hori urratzea, ez? Hori batetik, eta bestetik esaten diegu ere, gu ez garela haiek bezalakoak. Eta ez dugula ere, nahi, nolabait izan nahi haiek bezalakoak, ez? Eta bigarren datu bat emango dizut, pixka bat, aipatzen zenuenaren adierazgarri, erakusgarri edo izan daitekelakoan, ez? Atzo, eta gaur oraindik ere, dei pila bat eta mezu pila bat jaso nituen, zoriontzen, egindako urratsagatik, irakurritako adierazpen horregatik, baino bat nabarmendu nahi dut. Jaso nuen mezu bat, nire lagun eta kuadriako kide batena, Irati Salazar du izena, bera da Ildefonso Salazarren alaba. Ildefonso Salazar da, duela aste bete, bi aste eskaz, berretsi den bezala, Jose Luis Corcuerak eta garaiko soeren gobernuak, bombak, bidali zizkieten ezker abertzaleko militante horietako baten alaba, idatzi zidan esateko oso pozik zegoela, negar malkotan zegoela, unkituta zegoelako, besteak beste ziur zegoelako bere aita ere alatxe egungo zela, unkituta, eta esan zidan ere arro zegoela. Oso arro zegoela, ezker abertzaleko kidea izateaz, ezkerreko independentista izateaz. Beste zerbait ere esan zidan. Esan zidan amets egiten zuela, berak, bere familiak, estatuaren eta gobernu espainolaren aldetik antzeko hitzak entzungo dituen egunarekin. Azken bi kontu. Aipatu duzu elkarrizketa hontan behin baino gehiagotan, atzoko mezuaren helburu biktimak zirela, biktimei zuzendutako mezua izan zela. Edozein kasutan, nola uste duzu eragingo diela mezu honek, adierazpen honek, EH Bilduk gainerako alderdi politikoekin dituen harremanei? Aliantza berrietarako aukerak edo aliantza berriak zabaltzeko aukerak ikusten dituzue? Ez dakit, guk ez dugu horretarako egin, baina horretarako ere balioko balu, ongi etorriak izan daitezela elkarlan eta aliantza posible horiek guztiak. Guk garbi duguna da herri honek bestelako etorkizun bat merezi duela, herri honek merezi duela elkarbizitza, merezi duela bakea, eta merezi duela bere etorkizuna libre eta demokratikoki erabakia ahal izatea, besteak beste horrek ahalbidetuko digulako, zalantzarik gabe, ongizate handiagoa, eta herri hobeago bat eraiki ahal izatea. Orain 10 urte, bihar beteko dira etaren adierazpenetik 10 urte, espetxean zinen, bateragune auzia tarteko, epaiketa hura balio gabe jo ondoren Europatik, orain auzitegi konstituzionalak zuen errekurtsoa tramitera onartu eta erabaki beharko du epaiketa errepikatu ala ez. Zer dakizue prozesu horri buruz eta zer espero duzu? Jakin ezer gutxi, gaur-gaurkoz ez dagoelako datarik epaiketa horretarako, eta une honetan konstituzionalak egin duen urratxe horrek ere egin batean zabaltzen duelako aukera, nolabait azkenerako epaiketa hori egin ez adin. Zer espero dugun? Nire ustez behintzate demokrazia benetako batean espero liteken gauza bakarra, eta da epaiketa hori ez egitea. Gogoratu behar delako zigorrak osorik bete genituela, eta bestetik gogoratu behar delako zuzenbidearen oinarrizko printzipio bat den hori, non bis in idem deituriko hori, eta oso sinplea dena, eta da, ezin da inor epaitu eta zigortu bi aldiz ekintza berdinengatik. Baina nik bereziki hau erantsiko nuke. Ez litzateke inor epaitu eta zigortu beharko ez bitan, baizik eta ez da behin ere bakea egiten saiatzeagatik. Arkaitz Rodriguez, sortuko idazkari nagusia, eskerrik asko gaur Euskadi Irratian izateagatik. Eskerrik asko zuei eta nahi duzuen arte.